직공지전 에로지기연 만약가를 엘디안 아시아 투코엘 멜소 Hace 500 años, nuestros antepasados dejaron claramente su determinación de no ser franceses ni españoles. Su voluntad quedó sepultada y nuestro destino encadenado al de ambos estados. Beraiengatik eta guregatik antolatu dugu amaiuraldia. Oroitzapen egun bat, bai, baina batez ere gaurkotasun handiko aldarrikapen egun bat. Non hartzen diren eta nork hartzen dituen gure egunerokotasunean eragina duten erabakiak. Erabaki horiek zer eta nola konsumitu behar dugun baldintzatzen dute. Lan harreman markoa edo gure aurrekontuek izan behar duten gastu sabaia arautzen dute. Beraz, hemen libreki hartzen ez ditugun erabakiek, Nafarrek krisi ezberdinei ematen dizkiegun erantzunak baldintzatzen dituzte. Krisi klimatikoari, elikadura, energia edo migrazio krisiei esaterako. Burujabez izateagatik, Nafarroak ezin du erabaki ez ze harremana izan nahi duen gainontzeko euskal lurraldeekin, ez eta estatu espainol zein frantsesarekin. Subiranistok errotik ezberdina izango den eredu bat aldarrikatzen dugu. Harreman hauen inguruan libre eta demokratikoki, askatasun osoan, erabaki alizatea. Hoy queremos acabar con un mensaje claro. El mejor homenaje a nuestros antepasados es y será la construcción de un proceso soberanista propio y popular que nos lleve a una república libre y soberana donde podamos decidirlo todo. Bortzeun urte beranduago, hemen gaude, zutik, eta ez gaude bakarri gainera. Katalunia, Irlanda, Gales, Korsika, Galizia eta estaturik gabeko gainontzeko herriak denon artean gure nahiak elkar lotu ditzagun eta altxa dezagun olatu subiranista bat. Gure herrien biziraupen nazionala bermatuko duena eta batez ere errepublika berriak eraikiz mundu berri bat posible eginen duena. Altxa Nafarroa! Gora Maiur! Gora guta gutarrak! Arbasoen zenaren legez berriz egin haien gaki sortu edo hil deika unberoa altxaduna farroa altxaduna farroa. Gora Nafarroa! Gora! Gora Nafarroa!